Arratsaldeon Zubietatik, bigarren mailako 10. jardunaldia hemen hasiko da jokatzen. Derbi handia dugu. Sansek Bilbao Athletic hartuko du. Lehen itzuliaren amaiera, azpimultzotan jokatzen ari da urten, bigarren maila, 11 talde daude. Azpimultzo honetan eta bi filialak aurrenekoz elkarren aurka arituko dira aurtengo sasoian, 12 punturekin. Bilbao Athletic, Joseba Etxeberriaren taldea, puntu bat gutxiago du, talde txuri-urdinak, Xabi Alonsoren aginduetara, bigarren demoraldia dute, bi horiek, talde hauetako aulkietan, behin baino ez dute jokatu, elkarren kontra, eta gainera duela urte bete, Santo Tomas egunean izan zen, anoetan, Realearenan, Urs eta bi, gailendu ziren zuri-gorriak, hortxe dituzue, zelaira bidean Joseba Etxeberriaren mutilak eta hortxe Sanse, Jon Patxeko besteak beste azken jardunaldietan, lesioa gainditu ostean 11kora itzuli da, jokalari nafarra, Juan Larrañaga beti esaten dugu. Bi talde hauen arteko partidak ikusgarriak izaten dira batez ere joko aldetik, baliabide bikainak dituztelako, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon ez, egia da, ez, horlako partidak ikusteko aukera daukagunean, gainera ez du bakarrik partida bakarrik ikusten, baizik eta gerokoare ikusten dugu, zer datorren ikusten dugu, gainera jendeari interesatzen zaio, saletoak nahi balin egote jakin talde bakoitzean nola dauden gazteak gaur ikusiko dute, iruditzen gainera kasu honetan bai Realean da bai Atletiken Realean gehiago igual, lehen urtetik jokalari asko lehenengo taldean daude, jokalari horiek ezagutzen dituzte, holako partida ikusten dituztelako, ez, da nik ikusten dute hori ederra izaten dela, eta gaur partida on bat ikusteko aukera izango dugu, ez, bi talde ondo daudenak, gauzak ondo egiten nahi dianak, intensia handiarekin jokatzen dutenak, batez ere, oin irudietan ditugun talde Atletikek sekulako ritmoa ipintzen dio, eta Reala beste era bateko ikusiko du baloia jabetzaren nagusitzen eta espero dut partidon bat ikustea. Hortxe handiak izan ziren bi futbolari hauek, Xabi Alonso eta Joseba Etxeberria, urrenez urren. Euren futbolariak dagoeneko berdegunean dira eta 11 emango dizkizu. Sansen, Ruiz Zeberio izango da atean, Aiesa talde nagusiarekin da, Valentzia aldean. Ruiz Zeberiok jokatuko du horren bestez, atzealdean Petxarroman, Aranbarri, Patxeko eta Arrezio, Olasagaztik egingo ditu Euskarri lanak, Aldasoro eta Garrido ondoan dituela, eskuinegalean Xeber, Lobete, Egaletik Barrualdera eta Jorge Agirre, talde honetako golegile nagusia, izango da puntako erreferentzia. Bilbao Atletiken berriz, Joseba Etxeberriak, Agirre Zabala errenteriarra jarriko du, ATP-an, atzean eskuinetik ezkerrera Álvaro Núñez, Paredes, Jaso eta Imanol, Euskarri lanetan Prados, Oierzarraga ondoan duela, Egaletan jokalari bizkorrak, bezain gazteak, Zorrotzak, Niko Williams eta Niko Serrano, Juan Artolak egingo ditu zubilanak, talde honetako golegile nagusia, eta Juen Urain, Durangarra izango da, jokalaririk aurreratuena. Protagonistak prest, hortxe Victor García epaile lanetan, partida handia ikusteko etorri gara, ikustera hobeto esan, Zubietara, hori espero dugu. Gabonen aurretiko, azken jardunaldia jokoan, Amorebieta liderrak atzeden hartu beharko du. Jardunaldi honetan, aste handia izan dute, Zornotzarrek kopan aurrera eginda, Logroñez bigarren mailako taldea bide bazterrean utzi dute, Sportingen aurka jokatuko dute hurrengo kanporaketa, euri dagokie, atzeden hartzea jardunaldi honetan, Atletikek ez zuen aurreko asteburuan jokatu, Barakaldoren aurka zuten norgehiagoka, Lezaman, Joseba Etxeberriaren mutile, baina COVID-aren ondorioz, Barakaldoko jokalari batek positibo emanda zuen, ez zuten jokatu eta Sansek berriz, Floridan, Portugaleten, bana egin zuen. Hasi da norgehiagoka, txuri-urdinak ipini dute baloia jokoan eta aurreneko eraso alegina etxekoentzat izan da, baloia kanpora bidali du Paredesek eta albotik aterako du Iñaki Reziok. Hortxe Jorge Agirrek egina izan du kontrola azken partidetan, bera da aurrelaria, 24 minutuan 2 gol egin zituen,
Harrezkero jokatzen ari da eta beste bi gehiago egin ditu. Berak bere ganatu du. Bederatzi zenbakiaren toki hori. Sanse, hortxe, borroka estua. Eta gora beratsoa izaten ari da Juanan, denboraldia esaten ari gara. Bai. Hainbat partida atzeratuta, batez ere Razinek, Santanderko taldeak eta Barakaldok. Sansek ere ezin izan zuen jokatu. Duela 2 aste, Santanderko taldearen aurka, Bilbao Athleticek ere atzeratua du, norgehiagoka. Talde batzuk komeriak izango dituzte partidak Bai. betetzen nolabait esateko, ez? 3 partida atzeratua dituzte. Razinek eta Barakaldok Bai, esaterako. haber noiz jokatu dituzten horiek, ez pilatzen nahi zaizkie gainera, Racing asko pilatzen zaizkie, partio gutxi 6 uste bakarrik jokatu dituela, eta beste batzuek badira 9 jokatu dituztenak, ez 3 partida atzeratuta daude, eta gero hori ere fetxa bilatu behar, eta hori dana kontuan hartu behar, ez? Egia da pixka nahastuta dijoala dena. Baina iruditzen zait ikusten aigerana nahiko ona dela, ez? Orain arte ikusi ditugun partiduak iruditzen onak izan dirala, taldeak ondo daude, indartzu, pentsatzen nuenik asko sokerra egongo zirela, zergatik historia honekin pixka nahastuta ibiltzen gara denok, eta nik uste dut taldeak ere ala izan direla, ez? Aukerak dituztenean ondo entrenatzeko eta entrenatzen dute, baina pixka nahastuta, ez? Eta noiz jokatu, atzeratu indela partidu bat, eta horrek ere pixka bat puskatu egiten du lana ere bai, eta nik uste dut nahiko ondo moldatzen nahi diala, ez? Eta partidu onak ikusten ditugu, eta gaur ere iruditzen zait partidu onak tokatzen zaigula. Esan dugu Amorebieta kopan aurrera egin duela, baita Portugaletek ere, Ponferradina 2. mailako taldea azpiratuta, eta 2. multzoko B azpimultzoan, Mutilbera talde nafarrak Racing kanporatu zuen kopatik. Hortxe Bilbao Athleticen erasoa zen, ondoko marratik kanpora joan da baloia eta orain oso goian estutuko du talde zurigorriak. Ruiz Eberiok luze jokatzea erabaki du. Baloia aurrera, kontrola Agirrek egin du, zelai erdian Etxeberriaren mutilek baloia eraman, falta. Marraren gainean, Beñat Pradosi egin diote, eta baloi jabetza Bilbao Athleticek bereskuratu du. Azken denboraldietan partida onak egin ditu hemen. Talde zurigorriak. Imanolek baloia barrura. Eskuinean Paredese jaso du. Pase luzea, okerra. Ondoko marratik, barkatu, alboko marratik kanpora atera da, eta Iñaki Irreziok ipiniko du baloia jokoan. Hortxe, egalera. Lobete, Garrido, Dani Garrido aurrera, jokalari trebea da, Errioxarra, aurkari zinguratuta, atzera, Petxarromanek itzuli dio baloia Garridori, sakon jokatu nahi du, ezkerrez gaurti, aldaratzea, Artolak baloia eraman, Erne, kontrarason aterako da, Bilbao Athletic, Oier Zarragaren bitartez, jokoren norabidea ezkerrera, erdiratzeko aukera, ezkerretik erdirak eta orain bai, itxiegia ez du eragozpenik izan baloia harrapatzeko Unai Ruiz Eberiok. Nik uste dut, 2 jokaldiak izan dira onak, Garridok egin duen jokaldi hori nahiko ona zen, jaurtiketa egitea nahi zuen da egin du baita ere, baina aldaratze horretan Atletik ondo atera da, Zarraga oso ondo. Iruditzen azkeneko aukera ez dela bate ona izan, zeratik Williams bere eskubitik nahiko ondo zijoan, eta horre aukera bat zuen pase bat egin eta bera bukaera emateko, eta gero erdiraketa ere, nik uste dut, Imanolen erdiraketa ez da hain ona izan, ez oso biguina, tesainentzako erresa. Bueno, pixkat ikusi dugu nola jongo den partidua, bi jokaldi horiek erakutsi digute, ez Realak baloia gehiago erabiltzen du, gehiago jokatzen du baloiarekin, baloi jabetza hori luzeago izaten da, eta Atletikena asko zuzenagoa da. Jokoa eten da zubietan, falta egin diote Dani Garridori, eta Xabi Alonso bien bitartean, Jon Patxekorekin izketan, jokoan da berriro baloia, baloi irteera horretan 3 bat egiten dute, Xarroman barrura sartzen da, Aranbarri eta Patxeko hor 3 hori eginez, Rezio aurrerago ipini, baloia egalera, Xeberren gana zijoan, baina pasea luzegia izan da. Alboko sakea egingo du Bilbao Athleticek. Imanolek atera, Prados,
Imanol Garzia Benizek luze. Pase eskuin aldera Patxekok. Petxarromanek aurrera baloia, baina kendu egin diote. Juan Artolak eraman. Arnaz Bila eskuinera, bidea zabari du aurrera egiteko Álvaro Núñezek. Pasea sakon ondo, bikain. Erne, Nico Williams. Etena jarri dio jokaldiari, gero bizitu, orain. Erdirak eta Álvaro Núñezek eta jokoz kanpo. Aurreratuta. Hortxe Niko Serrano, ezkere galean ari den Mutila. Jokaldi arriskutsua egin dute, Etxeberriaren Mutilek. Eskubitikan nik uste dut aleginduko direla gehiago eskerretikan baino, ez? Eskubitikan jokoa hortik etorriko da, bukaerak igual bestaldetik emango zaizkio jokaldi horiei, baina Williamsen aldea aprobetxatuko dute. Iruditzen zaitu horre Núñezeke eta Zarragak eta hauek eta Pradosek eta pixka gehiago karriko dutela Williamsen aldera, ez? Artola punta erdi lan eginez ondo iristen den jokalari bada. Eta gaina lan asko egiten duena. Uranek referentzi bezala jokatuko du eta garbi ikusten dena da pixka bat sakontasun hori, atletiken sakontasun hori. Reala ikusiko dugu, minutuak aurre joazten bezala, baloia hartzen duenean, baloi jabetza handiago izango duela, luzeago egingo duela. Ondo Lobete, aurrera, Lezoko aurrelaria, pasea Agirreri eman dio, Jorge Agirre baloiarekin Mutila handia da. Xeberri eman aizion eskuinetik, iritsi da Hondarribikoa, baloia zuri-gorria bereskuratu, Aitor Paredesek du. Pase aurrera, Zarraga, ondo Aldasoro, baina Imanolen laguntza zuen. Zarragak, txuri urdinek bereskuratu dute baloia. Patxeko, Aranbarri. Ondo itxita dago, Bilbao Athletic atzera hotze erabaki du, Azkoitiarrak, Ruiz Zeberio. Presioa oso gora eman daukate Athletikekoak. Ondo Lobete berriro ere jokaldia bideratu eta min hartu du Erne. Geratu egin da, lurrean etzan da orain. Jokoak aurrera jarraituko du eskuin egaletik. Petxarroman, orain. Taldekidea min hartuta ikusi dute, baloia kanpora bidali. Mugimendu ona, baina horrekin batera min hartu du, Julen Lobetek, giharretan. Kontrolaiteko orduan, hor belaunarekin jodio eta horrek minutuak izaten dira, Bai, Antxon Jasorekin, minbera, Errenkabada ere zutitu da, eta normalean bere onera etorriko da, Julen Lobete. Txuri urdinek dute baloia beste behin, Aritz Aranbarrik, bere ezkerrean Patxeko, pasea zuzen, Lobeteren gana berriro ere, Garrido azaldu da, Imanolek atzera, Agirre Zabala, Imanol Garzia Dalbeniz, Paredes, pasea barrutik, Nico Williams, gai gainean du Patxeko, ikusi nunden, erdiko atzelaria, Ola Sagasti, eta jokoz kanpo bai, aurreratuta Lobete, dagoeneko osatuta, Lezoko aurrelaria, baloia zuri-gorriak bereskuratu dute. Aukietan Zutik, Joseba Etxeberria eta Xabi Alonso. Atzeko lerroa Realarena hiruko horrekin egiten dute, ja buruz burukoak daude, ikusten dugu gure aurrean daude, Patxeko Williamsekin, Aranbarri Uranekin, Txarroman Serranorekin, pixka bat, arrisku puntu batzak hartute, ez? Beti movimentua izaten da egaleti joanean, beti rezio oin bezala, ez? Rezio atzean sartzen da, bestaldetik egingo duguna da, eskubialetik joanean Xeber sartuko atzean. Taktikoki partida beratza. Bai, asko ikusiko ditugu, Erne, Nico Williams, oso zorrotza da, eta ederki erantzun du Ruiz Zeberiok, orain arteko jokaldirik arriskutsuena ikusi dugu. Zurigorriek jarraituko dute baloiarekin. Prados. Atzera, Paredes. Egalean, zabal eginda, Álvaro Núñez. Zarraga. Álvaro Núñez berriro ere, orain barrurako mugimendu egin du.
Ondo atera du, Arazo handi batean sartuta zegoen, eta baloia oso ondo atera du, Nuñezek. Txaloka entzun berri dugu Joseba Etxeberria, jokaldi bikaina egin dute, bere mutilek eta ze aukera Nico Williamsek. Imanol, beste aldean Zarraga. Hegaldean Álvaro Núñez pasea barrura, Nico Williams, kanpotik orain Oier Zarraga. Kapitain lanetan, Williams, jokoz kanpoko eskatzen ari dira txuri-urdina, baina ez talakorik, egedirak eta arriskutsua, ondo erantzun du Aranbarrik. Marrazaina harrapatu du, pausuz kontra harrapatu du, jokaldea jarraitzen ari zen da ez dio begiratu, haber jokoz kanpo zeon ala ez zegoen, baina horrek uste jokoz kanpoko posiziotik dator, baina jarraitzen utzi dut, zer gertatu Aranbarrik baloion erdirak eta hori ondo atera du. Baina ikusten da, bi taldeak baloia daukatenean badakitea bakoitza zer egin behar duen, Eta ritmoa dauka partidua, nik usten dut gainera teknikokin ikusten nahiko partidua ona ikusten ari gerala, hasiera ona partidua. Erasoa Bilbao Athletic, albotik sakea, Álvaro Núñezek egingo du eta orain arteko aukerarik onena Williamsek izan du. Paredes. Jaso, ezkerrean Imanol, erdian berriz Zarraga. Aurrera, Williams, eta pasea, luze xamar, pausaz kontrarapatu du Álvaro Núñez. Aitor Paredesek, baloi jabetza galdu dute, eta orain, erasoan txuri-urinak arituko dira. Albotik sakea, Iñaki Rezio, Agirre, Etxarroman, Zabalean, Xeber. Eskuinegaleko mutila aurrera, pasea barrutik, Garrido jaso du Petxarroman, Xeber berriro ere, Antxon jasok, ez du bitan pentsatu baloia, zelaitik kanpora bidali du. Azkar atera dute etxekoek, Dani Garrido, Ola Sagasti, ezkerrean, Rezio, atzean berriz Patxeko. Patxa gehiagokin, Reala. Lasaitasun puntu batekin, bere joko horti joa batez ere baloi jabetza hori luzeago egin. Aukera honak aurkitu arte paseak eta bizka bat beranduago egin. Atletik zuzenagoa da, askarragoa da bere jokoan. Imanolek moztu, pase hori Urain eta Erne Williams, lehen ukituan baloia Zarragari eman dio. Bueltardia eman, pase hona zen Artolarentzat, eta ondo Petxarroman, orain Agirre, goian, kontrolakiez egin dio. Eta kontrolona orain bai, Rezio, Patxeko eta Aranbarri. Begira da aurrera, Atletik ondo paratuta dago berdegunean, Prados, Goldarkor, eta falta adirazio Euskarriari, partidako epaileak lurrean, Garrido. Hor, markaketa gogorra dira, Hola izan behar du partido batean, Hola izan behar du. Lehia bizia, Sanse eta Bilbao Atletiken artean. Aldasarok du baloia. Paseatzera, Patxeko, atzerago Ruiz de Berio. Este aldera eraman du jokoa, Petxarroman. Pasea barrutik, Lobetek jaso du. Ondo. Mugimendu honak egiten ari da, Julen Lobete. Agirrek eskuinera, Garrido, jokoa bizitu nahi dorain, eta berriro ere oso Oldarkor, Beñat Prados, defensa lanean, Zorrotzari da, Nafarra, zelai erdi horretan, Ola Sagasti, Petxarroman, pasea aurrera, Sakon, Agirre Erne, jaurtiketa, eta erantzun ona eman dio, Jorge Agirreri Agirre Zabalak. Jokaldi hona antolatu du horre, pase honakin, nik uste movimentuak oso onak izan dirala, baita ere. Horre eskubitik Petxarromaneko barkatu, Xeberrek indio baita ere movimentua galean, atzelariak idiki indira pixka bat pase egiteko aukera, pase hona da. Jaso gorre arazoak izan ditu eta gero atezainare ondo, jortik eta hona da eta atezainare bere lana ondo bete du. Ondo, partida hona ikusten ari gara. Iruditzen zait teknikoki ere bai, taktikoki ere gauza desberdina daude eta iruditzen zait baita ere ona dela. Osatuko dugu. Ederra izaten ari da partida hasiera ordu laurden, ez da golik.
aukera on bana izan dituzte bi taldeek. Juan Artola. Zulo hau Bai, zuloa aurkitu, eskuinean, gorputza aurreratu du, Williamsek ondo, hortxe da, Nico Williams, oso trebea da mutila hau, falta eta txartela, Iñaki Reziok ikusi du. Gustatu zaigu, Nico Williams, aurten ikusi ditugun partidetan. Bai, buruz buru juten da, oso sakona da gainera bere jokoan, ritmo handia dauka, bizitasun puntu hori dauka, jokaldi agona da hemen ere, eta hor falta egin behar. Horrek sekarriko du, Rezio laguntza beharko duela baita ere, ez? Olako jokaldietan, bai zelai erdiko bat emat, edo atzelari bati patxeko gerturatu beharko zaio, zergatik bestela txartelakin eukita, gaina William Sarro eukita, ondik eta gehiago jongo zaio bere bila, ez? Eta hor arazo handi bat sortuko du. Eta oain kontuz, oain normalean hemen Imanolek ateratze bali madu, atebidean ipiniko du, ez? Hortxe Oier Zarraga eta Imanol Garzia Dalbeniz ezkerra, baloiaren inguruan, bi aukera jaurtik eta egiteko Bilbao Atletikek. Barrutik eta barrura, zuzenean barrutiko eta ate barrura. Ruiz Eberioren zutoinetik. Bai, guk parean harpatu gaitu, eta ikusten zen zuloa bazegoela. Eta etzeon, iruditzeit etzeola ondo ipinita esia, ez? Hor falta zitzaion pausutxo bat gehiago izteko, eta ikusten zen zuloa, eta jaurteketa ona da. Iritsi eginda, baina ez da nahikoa izan, golona egin du. Oso zehatza jaurtiketa, eta zegoen zirrikitu bakarretik, baloia ate barrura. Gol bikaina egin du, Oier Zarragak. Huts eta bat, esaten ari ginen, partida bikaina ikusten ari ginela, aukera on banarekin, eta oraingo honetan, zuri-gorriek eurena baliatuta, joan zen demoraldian bezala, markagailuan aurre hartu dute Joseba Etxeberriaren mutile. Aldasoro du baloia atzera, Aranbarriri eman dio. Eta orain, Ruiz Eberio atezaina. Bere hanketan, luze jokatzera baki du, egalera, Petxarromanen gana baloia, Imanol, Ola Sagasti, atzera, Petxarroman, aurrera jo nahi du, egalekoak, Garrido motzean zuen, berari eman dio pasea, jokoaren norabidea orain, pase luzea eginda, lehen ukituan, Rezio, iritsi da, Zarraga golegilea, baloia, Álvaro Núñez eman dio eta gero hortxe, ondo lehiatuta Nico Williamsek bere taldearentzat baloia bereskuratu du. Albokosak izango da Bilbao Atletikentzat Álvaro Núñezek ipini du jokoan. Hortxe eskuin atzelaria, leku arriskutsuan baloia galdu, Garrido, Lobete, Aldasoro, Xeber area barruan, ondoko marratik gertu, erdiratzen alegindu da, Jaso katera, Petxarroman. Ondo, eskabela lasaitu egin behar, oin Atleti atzean sartuta, normala da, Realak baloi jabetza horrekin horretzen sartu ditu, baina bat guztiz ere, Atleti ondo moldatzen ari da, presio ona egiten, Realak arazo handia dauzka, arazoak zelai erdian baino gehiago, area inguratzen denean hor paseo bat egiteko zirrikiturik ez du aurkitzen, ez? Atzeti datorrenean, Atletik atzeraka korrika datorrenean, orduan gehiago da, ez? Baina ja inpinita dagoenean talde Atletik, hor zailtasun handiak ipintzen dizkio Realari, bere jokoan aukerak sortzeko. Williamsek atzera, pasea barrutik, Álvaro Núñezek baloia Artolak jaso du. Núñez berriro ere. Atzean, erdian, Antxon jaso, bere ezkerrean Imanol. Artola lehen ukituan, Prados, Núñez, zelai erdian gaitu sondikakoak, Oñat Prados Nafarra. Baloia ezkerrera, erdirak eta Niko Serranok eta hortxe bigarrena, Utz Galanta orain, erasoan ezkerretik erdiratuta, atezaina eta atzelariaren artean, ez dira ondo moldatu, ederki baliatu dute zuri-gorriek, partidako bigarren gola egiteko, urainek ukituta. Eta azkenean gola zen iman behar zaion. Bai.
baten bizkarrean jo, bestean ez dakit nun. Errepikapena ikusi behar, hori argitzeko, baina hortxe, ezkerretik etorri da erdiraketa, Imanol García Dalbenizek, eta bai, azkenean Urainek ukitu du, Aranbarrik ere tartean. Bai, Aranbarrin bizkarrean jotzen du baloiak, bai, eta gero barrura jotzen da. Bai, Aranbarriren gola, beraz, bere atean. Beraz, bai, zeratik, ez zi joan barrura. Bai, bai, Urainek ukitu du buruz, gero Aranbarriren bizkarrean, utz eta bi. Golpe handia, Realarentzako golpe handia. Partida bikaina egiten ari da Bilbao Athletic eta gainera golpeak emanda, bi zitalak, utz eta bi. Baltzen demoraliko emaitza bera. Baina 20 minutuan, erdietzi ditu bi golak, gaurko norgehiagokan Joseba Etxeberriaren taldea. Atletikoko jendearekin pixkat hitz egite jardun dugu. Ez partido polita eta ona ikusiko genuela. Esaten genuen biak berdina pentsatzen genuen baita ere, eta pentsatuz oso desberdina irala bitaldeak, Atletikena asko zuzenagoa, baloi jabetzari itzaio asko interesatzen baizik eta sakontasuna interesatzen Real alderantzi, Reala baloiak gehiago erabiltzen duen horietakoa eta hori gertatzen ari da, ez? Eta partido on bat ikusten ari gera, movimentu onak, tekniko nik uste partido on bat ikusten ari gerala, eta pentsatzen nuen hori zelaian ikusten dugu, ez? Eraso bidean Txuri Urdinak, Agirrek du baloia, sakon jokatu du. Ez bestaletik, hori oinetara, horretzik joan horrea, horre iruditzen Garrido beste gauza bat nahi zuela batez ere berari iman baloia, ez? Bera abila da horretan, gaina area sartzea zijoan, eta berarekin jokatzeko aukera hori behartzen. Imanol, erdian, Zarraga, atzean jaso, baloia eskuinera, Paredes. Beste aldera eraman nahi zuen jokoa, pasea Xeberrek moztu, lurera eta falta. Sanseren aldeko falta irazi du epaileak. Aukietan ere ez da etenik, zutik etengabe aginduak emanez, batez ere Joseba Etxeberria azken minutu hauetan, markagailuan aurretik da bere taldea. Falta Petxarromanek aterako du. Xeber ere urbildu zaio. Hasieran kapitaina zen bakarrik. Ikusi behar, nork egiten duen sakea. Jokalari andana hor. Dana leku batean daude, baina Atleti urruti, Zirkulu batean. Aber epaila zer ikusten duen. Artaldea dirudi bere esi horre barruan. Aber zer ikusten duen horre epailak. Petxarroman. Ola Sagaztik ukitu nahi zuen baloia eta Juen Urain aurrelariak defensa lanean baloia kanpora bidali du. Bere lana bete du. Arrastotik Iñaki Reziok sakea. Baloia eskoarekin ukitu duela, Ola Sagaztik hori esaten ari ziren zuri-gorriak, baina jokoak aurrera jarraituko du kontrasoan Bilbao Athletic. Artola. Pasea aurrera, baloia Williamsentza zen, abantaia Txuri Urdinek, azkar berreskuratu du baloia Bilbao Athleticek, Zarraga, pase okera orain, Atxeko, Alasoro, ondo bueltardia eman da, Beasaindarra. Eskarrago, lehenago jokatu behar da, lehenago. Baloia lehenago jokatu behar da. Eta Marazaina baderatxo jaso, baloia kanpora atera da, albotik aterako du Reziok. Baloia jokatzeko orduan Aldasorok hormiste toke ezin du man, ja libratu inbehar du baloi hori ja. Zuk zurea egin duzu, lerroa puskatu duzu, ez? Da hortikan aurrea beste batzu jokatu dezatela, ez? Iñaki Reziok gora, kontrol dotorea, Agirre baina aurreratuta. Okoz kanpo, baliori gabe geratu da jokaldia. Eten txiki bat, 25. minutuan, Otasu ari dira. Hasieratik bi talde hauek. Pasea barrutik ondo Imanolek, ondo, Artola, lan ona, bai, bikaina, zelai erdira jeisten, eta gainera, iaz 8 gol egin zituen, aurten ere, taldeko golegile nagusia da, liga hasiera honetan.
hogei urteko futbolaria. Bai, nola atera duten baloia hor ikusten da, Realare gora joten danean, hor sekulako zuloa egiten da zela erdian, da Artola da, hor goitikan behera atortzen dana baloiaren bila, eta horre, hola sagaztik arazo handia dauzka ez, baloi horiek berreskuratzeko. Bizkarrez ondo jokatzen duen jokalari bada, ez du ematen korputz ondi daukani, baina indartua da, eta askotarikoa, joan zen demoraldian eskuine galean ikusi genuen, Laredon adibidez, azken partidan ezkerrean jokatu zuen, eta aurten gehien bat barrutik ikusten ari gara. Erne, Aranbarrik, aurre hartu dio Niko Serranori, Petxarroman, kanpotik, Xeber, Alex Petxarroman berriro ere, Garrido, Baldikoaren agindu, Petxarromanekin, Aldasoro, ondo orain, Xeber, berriratzeko aukera, Paredesek atera du, eta alboko sakea Sanserentzat. Nanduta, baina azkenean atera zaie, eskubitikan zelai erdian zegoen baloia, eskubitikan emate zuen eskerra etorri hartzula baloi horrek, baina jarraitu dute handi jokatzen, azkenean jokaldi atera dute. Erdiraketa zerbait gehiago oskatu behartzaio, lehenengo atelaria ez du pasa, baina iruditzen zait Realak behar duela pixka bat, baloi pixka bat, igual oin presio handia dauka, utzetabi galtzen ari da, askar nahi du lehen murriztea markagailu hori, baina zaila dauka ez, nik uste den murriztuko dela, pixka lasaitzen denean bere jokoa, baloi jabetza hori hartzen duenean berriro, eta poliki nagusitzen hasten denean, ez? Horrek emango du, lehenengo markagailua murriztera, eta gero bali madu, markagailua berdin du irabazi, ez? Baina iruditzen zait ansia de punto batekin daudela hori momentu enten ikusita Atletikek baloia daukanean min egiten diola gainera. Jokalari honek bereziki Niko Williamsek, hegaletik barrura, ezkerrean Niko Serrano, orain barruan da, esan bezala Williams, jaurtiketa, kanpora, kornerra izango da, Zurigorrien alde, zenbat arazo, atzealdean Sansek, mugikortasun handi erakusten ari da, jende askorekin iristen, Bilbao Athletic eta arrisku bizia sortuta. Hortxe, kornerra, eskuinetik aterako du, motzean, Niko Serranok ez dute ondo landu jokaldia orain, Petxarroman zen irteran, baloia galdu du, Txuri Urdinak, Agirre Zabala. Arazo handia dauzka Realak, ikusten du berak Realak baloia daukanean Atletiken are iristeko zailtasun gehiago dauka, Atletik daukanean batez ere zelai erdia ondo pasatzen duenean beti areare iristen da, azkeneko jokaldia ikusi berrik ez daukagu, ez, hor ikusten errestasun handiarekin Williams jaurtiketa bat egiten du, are barruan egiten du jaurtiketa. Naiz eta igual baloi jabetza gehiago izan Realak, Atletikin min gehiago egiten du. Egalez aldatuta orain, Niko Williams eta Niko Serrano. Artola, baloia Xeberek eraman, laguntza behar du. Atzera, Garrido, Agirre, pasea Lobeterentza zen, baina baloia estropozuka, Dani Garridoren hanketara iritsi da Errioxarrak jaurti, eta ondoriori gabe amaitu da jokaldia. Otxe Xabi Alonso. Sí. ¡Vai Lobo! ¡Tápale fuera! ¡Tápale! Paredesek, pasea Nuñezi. Korrikaldia hasi du Niko Williamsek, orain berriro ere, eskuinera etorrita. Pacheco, Ruiz Zeberio, luze baloia gora. Paredes, erdiko atzelaria ondo. Artola, pasea Motz, Lobete. Reziok, Aldasorrekin jokatu du. Beasaindarrak jokoaren norabide aldatu nahi zuen, baina oztopoa ipini dio. Artolak baloia berreskuratu du. Bere taldearentzat, Niko Serrano berriz, Makal orain. Aukera Jorge Agirrek, area barruan. Angeloa zabaldu,
Aurkaria gainera etorri zaizkio, baina asmona zen, Lehengoan, azkar berreskuratu dute. Berriro ere, txuri urdinek. lehengo jokaldi horretan iskin egin dionean Sarata eta Ana entzun da. Jo egin du, baina jarraitu egin du. Mutila handia da, oso. Bai. Erne, Xeber, eskuinean, ondoko marratik. Aurrera egin nahi izan du, azkenean, baloia galdu, ateko osak izango da, Bilbao Atletikentzat. Jokaldi ona, egin dute hor, pase sakon batekin ja lerroa puskatu dituzte, area horren ondo sartu da. Baina horre, Nuñezek aguantatu dio, jaurtiketari gelditu da. Usten dut, Atletik erritmo hundian azaldu dela, eta oin poliki ematen du Realak baloia hartzen duenean, errezago ateratzen duela baloia zela erdi horretatik gana. Urtzetabi, hortxe golegilea Zarraga, eta Aran Barrik bere atean. Zelai erdian gainditu dute, etxekoek. Aldasoro, atzera berriro ere, Patxeko. Bere ondoan, Aritz Aranbarri. Pasea zuzena, aurrera, bai, asmo oso ona erakutsi du Jorge Agirrek. Baloia eutsi, eta jokoa zabaldu, baina pasea luze xamarra. Albotik aterako du Bilbao Atletikek. Hortxe aurrera Nuñezek. Artola. Prados. Gainean du Garrido. Peñat Prados. Williams. Prados berriro ere. Ataka batetik atera da. Ondo atera dira. Eta baloia berriro ere Artolaren gana. Jasori eman dio honek. Imanoli. Zarraga. Egalean Serrano. Imanol García Dalbeniz. Beste aldean Paredes. Egalean berriz Álvaro Núñez. Zelai erdia gaindituta. Williams barrutik. Artola du ondoa, baina pasea atzera. Antxon Jasori eman dio. Imanol. Korrekaldi hasia zuen Serrano, baina motzean Zarraga ikusi du, baloia berari eman. Honek luze jokatuta, bat egin nahi zuen Nuñezekin, eta falta. Beñat Pradosek egin du. Nahiko ondo dijoa partidua, falta aldetikan, ez dira falta asko. Faltatxo hauek izaten dira, jokoa gelditzeko batez ere, holako abisatu dio. Pradosek ez da lehenengo aldia egiten duena eta epaileak abisatu dio, urrengoa gertatzen dena txartela. Eta baina bakoitza bere lana betetzen du, ez? Eta oin ikusi dugu azkeneko jokaldi horretan, Atletik gehiago kostatu zaiola. Baloia ondo ateratzea, baloia pixka bat bere ritmoa jetxi du, ritmo batean hasi dira. Ez zegoen ritmo hori eusterik, zoin gaina markailuarekin pixka bat jokatzen baita ere, pixka bat lasaiago hartu, eta hori hor dakiten jokatzen, ez? Williams. Baloia Pradosi eman dio. Ezkerrean Imanolek jaso. Aurrera Urain. Egalean Serrano. Atzera berriro ere. Imanol, ezker atzelaria. Aitor Paredes. Pasea luzegia, abantaila osoa Ruiz Zeberio. Ikusten da, ez, gehiago, Atletik berari gehiago kostan zaiola, ez? Lehenengo 25 minutu Atletikena oso onak izan dira, sakontasun handiarekin ondo iristen zira, 2 gol egin ditu, baina beste aukeraren bat izan du baita ere, eta nagusi izan da momentu horretan, ez? Eta orain ja gehiago kostatzen zaio, igual izango da azkeneko 10 minutu Realaren aldekoa gehiago, ez? Egalean Petxarroman, pasea barrutik egin du. Baloia eraman dute Zurigorriek Artola. Oso zaila da Mutiloni, baloia kentzea, ederki eutsi dio, eta falta atera du. Aurrera egingo dute orain Joseba Etxeberriaren Mutilek. Erne irtera hortan, baloia galtzeko zorian izan da Imanol, honik atera da Agirre Zabalak,
gora. Indartsu sartu da Patxeko. Eta baloia berriro ere Julen Agirezabalaren gana. Motzean jokatu du Paredesekin. Artola. Indartsu Petxarroman. Erdialdean. Juan Artola zutituko da. Eta jokoa ezkerretik aurrera. Hortxe Galean Imanol eta Niko Serrano ari dira. Orain Niko Williams azaldu da, pasea barrutik Prados, eskuin Galean Álvaro Núñez bakarrik ikusi du. Beñat Pradosek iritsiko da lehen ukituan, zaila zen erdiratzea, lortu du erdiraketa, eta kontrasoan txuri urdinak aleginean bai, baina ondo kokatuta. Giro batetik, eta Beñat Pradosek baloia kanpora, albotik aterako du Reziok, eta arne, epailea. Hitz egitea, Petxarromarekin hitz egitea. Indartzu junda, baina gorputza sartu ez du, besoa sartu eta olako hori. Indartzu, baina besterik gabe. Jokoan berriro ere partida. Patxeko. Aranbarri du baloia. Patxeko itzuli dio. Honek aurrera begiratu. Zelairdian gainitu du Nafarrak. Agirre, beste Nafarra, eta pasea bai luzegia. Idea ona, baina benetan zaila. Pasea berari egin behar zaio, ez zaio egin behar, luz ez zaio ipini behar, zeatea atezainera juten da, gertatu zaioen bezala, berari eman behar zaio, baina bueno, movimento ona da. Hor bera etortzen danean, ikusten dut, asko zabaltzen duela, atzelariek ere pixka bat esero oso gelditzen dira, eta min asko egin dezake zelai erditik joan, kasu honetan Garrido bezala, Poliki ematen du Reala nagusitzen ari dela, ez? Ja, atletik gutxiago iristen da, bigarren gogola sartu eta gero gutxiago iristen ari da. Aldazorok eraman du baloia. Ruiz Zeberio. Aurrera begira, Aranbarrik, baina Galean, Petxarroman aurkitu du. Hortxe leia estua Galean, Zarraga eta Garridoren artean, Oier Zarraga kugituta, arrastotik aterako dute txuri urdinek. Jon Patxekok jaso du baloia. Ezkerrera, Rezio. Atzera berriro ere. Jon Patxeko Lobete. Petxarroman, bere aurretik Xeber. Itxitxia dago. Talde zurigorria. Agirre egin nahi zuen erremateatzen erraza. Baloia doi kanpora atera da. Bai, baina oin atletik garaso gehiago dauka zelai ordietan ere, nik uste toin erdiraketa ona zela, erremateari falta izan zaio pixka zerbait gehiago, ez? Baina iritsi da, erdiraketa ona, aurrelari baloi bilezi joan da, errematatu egin du, errematea ez da hain ona izan, baina iristen da baita ere. Baloia gora, Urain. Petxarroman iritsiko da, eta Jasok jaso du. Antxon Jaso Nafarra, Amore bietan utzita, joan zen demoraldian, aurten titular. Bilbao Atletiken, Niko Williams, ondo, Artola, lau jokalari erasoan Erne, pase neurtua, ezkerretik, eta baloia eskuarekin ukitu duelako falta irazi dio Niko Serrano epaileak, baina berriro ere oso jokaldi arriskutsua zen. Bai, zelai erdian harpatu duten baloi horretan, erdiraketa izan da kaskarra. Nik usten dut lehenko kontrain duenean bazaukala pase, ez dakit jokoskan potzegoen ala ez euran, baina iruditze zait ipini behartziola baloia horra aurrean, ez? Bera bukaera emateko. Atzetik jokatzen aterako da, Sanse, Aranbarriren bitartez. Pase aurrera, Agirre, Jorge Agirre, erdialdean Aldasoro. Zabalean, Rezio, pasea barura, Julon Lobete, horpoz jokatu nahi izan du, Reziorekin, baloia zurigorriek eraman, Prados, atzetik Zarragaren laguntza, Imanol, zelai erdia gainituko du, Gallartakoak.
Iskin egin nahi zion Xeberri, lurrera, eta txuri urdinari falta dira dio epaia. Falta zen, horre. Utzi egiten du eta... Baina parekatu egin da partidua pixka bat. Lehenengo minutu horiek Atleti oso ondo iritsi da, ritmo hondiarekin jokatu, gaina oso sakon jokatu du, horrek min asko egin dio Realari. Golak hor daude baita ere. Reala berak ere bera aukera izan du, baina Atezainak ondo atera dio Agirreri baloia, eta oin hobeto dago, hobeto baloiarekin nik usten dut nahiko ondo dagoela Reala, ez? Eta poliki gauzak hobetzen nahi dira. Falta zaiona da golaukera sortzea, Atleti horratzean sartuta dago, ondo itxita dago. Erne, Garrido, Lobete, Jaurti eta gola! Julen Lobetek egin du, bat eta bikoa. Irtetzeko aukera zuten zurigorriek, baina ondo estutu dute etxekoek, baloia berriro ere. Irula ordeneko lerroan, arrisku eremuan, eta ederki baliatu du Julen Lobetek, denboraldiko aurreneko gola du. Bai, ikusi horre, baloiak galdutzat zegoen, Aldasoro galdu baloi, berriro berreskuratzen du, eta hemen ondo. Ondo, Lobete ondo, bere lana ondo betetzen, nik uste atzelariak hor, egia da atzelarien lana ez dela erresa, area barruan sartuta dagoelako, baina nik uste dut lekua tapatu hartziola. Bere atzetik junta beti irikita izan du Jaurtiketa hori, irikita izan du eta Lobeteko oso ondo bukatu. Partiduan sartzen da berriro, baina ikusten zen ez, Reala hobeto zegoela eta gehiago iristen naizela ez. Erne berriro ere Lobete, leku arriskutsua berreskuratu du baloia, Álvaro Núñez azaldu da, baloia hortik atera. Urain, Erne bikaina bere mugimendua, bidea libre aurrera egiteko Nico Williamsek, ze jokaldi egin duen, nola iskin egin dion. Aurkariari gero baloia zutoinera erasoan jarraituko dute Joseba Etxeberriaren mutilek, baina hasi eta buka, jokaldi bikaina. Sekulakoa, hobeto bukatuko zuen, Jaurti berrian beste eman bat zion baloia bukatzeko. Zergatik bakar-bakarrekan zegoen usten dut Serrano zela bakar-bakarrekan iritsi da berarekin. Eta nahi izan duna bera gola egitea, egia zan gola egin izan balu, sekulako gola izango zela. Baina aprobetxatu dute, Segundo Urain, hasieran, bai, bideak nola zabaldu dion, oso eta gero nola iskin egin dion Nico Williamsek aurkariari, azkenean baloia zutoinera bidali du, honik atera da Sanse, bai. berdintzeko gola erdietxe eta handik gutxira. Lehen zatia Ikusita ze jokaldi egonda nahiago gote oain bat eta bikoakin jun, lasai hartu, susta hundia. lehen zatia amaitzearen hemen zubietan, Erne, indartzu, tupust, egin dute hor. Biak, Bai. biak, sekulako golpea zute. Julen Agirre Zabala, errenteriarra. Hortxe, Bilbao Atletikeko atezaina. Azkar hartatuko dituzte, biak ala biak. Eta bestea Lobete da, golegilea. Bai, Indartzu sartu dira biak. Bata atea babestu nahian, beste arrematea bilatze aldera, eta hortxe. Baloi hankaz aldatu, eta atezainari iskin egin nahian, Jaurtik eta zutoinera joan zaion Nico Williamsi. Partida bikaina ikusten ari gara. Bai, partida ona da. Batez ere teknikoki oso partida ona da, taktikoki ere bai, bakoitza bere sistemarekin da bere gauzekin, iruditzen zaite gauza politak eta polita baino gehiago oso ona ikusten ari gera. Talde bere jokoarekin aurrera ematen, bi taldeak erasoan talde ona dira biak. Edozein momentutan sortzen dira jokaldiak, arriskuak eta aukerak eta benetan partidu on bat ikusten ari gera. Zutitu da, edo zutitze bidean, Agirre Zabala eta oraintxe Lobete. Biak ondo jundira, baloira, biak jun behar duten bezala. Askotan esaten da, hor, ez, biak jundira, baloia jokatzera jundira, biak, eta... Kirol legez, Bai, elkaragurtu dute,
Lobete beste bat gehiago, lehene bat zuen biztarrean beste Bai. bat zelai erdian hartu duena. Partida gora beratsoa izaten ari talde horretatik Lezoko Mutila. Baina saria izan du. Gola egin. Eta Sanse hurbildu zaio markagailuan Bilbao Atletiki. Bat eta bi. Minutu bat luzatuko du. Lehen zatia epaileak. Luze, Paredesek baloi aurrera. Imanol, jaso. Agoizkoak aurrera. Hortxe Williams berriro ere, bi aurkari ondoan zituela Patxekok buruz ukitu du. Reziok baloia barru aldera berriro, Jon Patxeko, Aranbarri. Eskuinean Petxarroman. Amaitzear da lehen zatia Zubietan, bat eta bi. Zurigorriak aurretik. Aritz Aranbarri. Patxeko, luze, pase aurrera. Ondo. Eraso eskuin aldean Xeber. Begiratzeko aukera du. Pase atzera. Erremate egiteko prest. Lobete zen, baina Pradosek atera du. Eta falta. Niko Serranori egin diote. Agotzear da, agortzear, barkatu lehen zatia Zubietan. Partida zabalik. Eta ederra ere bigarren zatia joanan. Bai, nik uste leheneko zati hona ikusi dugula. Bitalde bakoitza bere jokoarekin, Atletik oso zuzen, lehenko 5 minutu Atletikinak oso onak izan dira, baloi hartzen zuenean zelai erdia pasatu egiten zuen, da behin zelai erdia pasatu eta min asko egiten zuen. Bi gol egin ditu, beste bi aukera argiak izan ditu baita ere. Realak nik usten dut gehiago gondela Atleti menpen minutu horietan, baina minutuak aurra jundiran bezala eta utzeta bikoakin nik usten dut Atleti bera ere bizkat gelditu indela eta batez ere emaitzari garrantzi handia eman diola eta horrek arnasa hartu du Realak eta poliki gerturatzen hasi da eta baloia hobeto jokatzen eta bat eta biko etorri da, zelai erdian lapur duten baloi bat, gero Lobeteko oso ondo jokatu duen baloi hori eta partiduan sartu da berriro. Baina partiduan sartu eta urrengo jokaldian 3. aukera izan du Atletik, Atletik garbi erakusten dio lasterka naiteko lekoa balima dauka, sakontasun hori ematen dio eta oso sakona dira eta min asko egiten diote Sanseko jokalariei. Protagonistak aldagelara bidean, gu bigarren zatiarekin batera itzuliko gara Zubietatik.
Hortxe markagailua, bat eta bi, Bilbao Athletic nagusi hartzeten aldian dira protagonistak. Duela erretornoa mesedez, kentzeko, eskatuko diegu lankidei, eskerrik asko. Eta baliatu nahi dugu, aukera duela urte bete Santo Tomas egunean esan dizuegu jokatu zutela anuetan, Sansek eta Bilbao Athleticek. Eta orduan, Xabi Alonso eta Josep Etxeberriarekin izan ginen, urte bete pasada, baina orduan esan zizkigutenak, gaur egun gaurkotasuna dute, hitzaiek, eta euren filosofiari buruz, klubakoitza nolari den lanean, entzungo ditugu, orduan jasotako hitzak. Orain, oso garbi ikusten da, klubaren nortasuna bai identitate aldean eta bai joko aldean ideia auki eta sortu izan dena azkeneko urte hauetan oso garbi ikusten da lehenengo taldean. Baina beste taldeetan, arrobiko taldeetan bai, hori da saiatzen egian bilatzen eta aurkitzen, ezta? Ikustezu hau ez dela gaurko atzotik gaurkora pasaden prozesu bat eta ez daude lehenengo taldean Imanolek hain ondo ezagutzen dituen jokalariak, ez daude atzo ikasi zuentenak baizik eta oso ondo ikasitak datozte betikan. Eta nire horrek bai hori ikusten nahi izan zen, ezta? Jokalariak oso eskola ona dakatela, gauza oso onak ikasi dituztela, eta horretan klubak eta klubeko direktiboak edo klubeko agintariak bizio garbi bat eduki dute, eta hori guztet funtsezkoa dela, saiatzen gero estabilitate bat edukitzen, bai instituzionalki eta batipat kirol mailan, hori da garrantzitsuena. Ikusteko puntu hori joko hau bakoitzak bere bidea duka, ez? Argi dago hainbeste denbora jokalari izan da, jokua aztertzeko denbora asko izan duzula eta bakoitzak bere puntu hori ematen dio, ez? Baina nik uste dute azkenean Atletiken bidea ere edo Atletiken betiko estiloa hori izan dela, ez? Abiadura handiko jokaldiak, intentsitate handia defentsiboki, eta azkenean hori bilatzen dugu, ez? Eguneroko entrenamentutan, jokaldi oso azkarrak, intentsitate handiarekin, eta gero partidu bakoitzak bere ezberdintasuna dauka, ez? Reinal, Roberto, ane bai, orduan hasi zen, eta orduz geroztik denbora pasada, baina ja zerbait sortu zen, tamalez ezin izan zen kontinua urteetan eduki, baina zerbait sortu zen, eta oso gauza bereziak bizi izan genitun, bai ligan, eta bai nola ja zubiet aldatzen hasi zen, beste zelaiak, gorabide egiten hasi zian, eta horra hasi zen pixkat. Baina nik uste dut azkenean orokorrean garrantzitsuena hori da, ez? Jokalariek ideia hori lortzea, ideia hortan hastea formakuntza hortan, eta nik uste dut garrantzitsuena hori dela, ez? Gero jokalari bakoitza ezberdina da, baina azkenean talde moduan eta batez ere lehen taldean ere ideia nahiko parekoa izango da, ez? Orduan nik uste dut garrantzitsua dela formakuntza guzti hortan bidea nahiko xamarra izatea, ez? Entrenatzaile bakoitza ezberdina da, baina ideia orokorra berdina denean errazagoa da, ez? Juanan, bakoitza bere estiloan, baina arrobi oparoak eta aspaldi honetan Realari buruz, Zubietari buruz batez ere asko hitz egiten ari da. Lehen taldean non dagoen ikusita eta zeintzuk ari dira protagonista izaten. Bai, garbi dagoena da, bakoitza bere lana desberdina dira lan bat eta bestea. Bakoitzak bere aldetik jokalari desberdina egiten du, jokoa desberdina da, bi taldeena, bai goikoarena eta bai bekoarena, eta
bai lan egiteko orduan ere bai, ez? Eta iruditzen zait horre Real ematen du. Hori ez dago beti ziurtatzeri, baina Real aurre hartuta dagoela kasu horretan, ez? Jokalari gehiago dut kagoian, jokalari gazte asko atera da azkeneko urteetan, eta iruditzen zait alde horretatik ere abantel puntu bat izan duela. Gertatzen da, lehen Joseba ziona hor, ez? Bakoitzak bere estiloa dauka, bakoitzak lan egiteko bere estiloa dauka, gure jokoare desberdina da. Realak baloi gehiago erabiltzen du, baina Atletiken asko zuzenagoa da eta sakonagoa da, askarragoa da alde horretatik, ez? Eta gaur ikusten ari gira hemen, lehenengo 25 minutuak Atletikena oso ona izan dira, eta baloia lapurtu eta korrik egiteko lekua daukanean min asko egiten dio Sanseri, eta Realak berriz alde horretatik baloi jabetzak gehiago izaten du, baloia gehiago jokatzen du, jokaldiak asko gehiago landuta goten dira, eta hori ja behetik handator joko hori dena, ez? Bigarren zatia hasteko prest, zubietan aldaketa bat egingo du Xabi Alonsok, Imanol Ezkurdia ezker hegalean jarrita, Rezioren ordez, hortxe aldaketa. Ezkurdia aurten erdiko atzelari ikusi dugu, baina joan zen denboraldian hegalean ere bai tarteka, eta leku hori hartuko du bigarren zatian 16 zenbakiarekin. Ipini du baloia jokoan Bilbao Atletikek, bat eta bi, irabazten ari dira oraingo zuri-gorriak. Ernest, kuinegalean Álvaro Núñez, baloia atzera, Jaso, ezkerrean Imanol, Antxon Jaso, berriro ere, Nafarrak aurrera, horreztu taldekiderik aurkituko, atzetik, iritsiko da bai azkenean, behintzat, estutzeko adina bai, Berandu xamarat esaina. Niko Serrano bai eta Ruiz Eberiok baloia kanpora bidali behar izan du, aukera emango dio, talde zuri-gorriari erasoan jarraitzeko. Sakea Imanol García Dalbenizek egingo du. Niko Serrano, Beñat Prados, eta baloia kanpora bidali du. Sanseko jokalari bat min hartuta ikusi dutelako Lobete, horrela amaitu du lehen zatia. Partida hasieran ere ikusi dugu arazoekin. Eta ez du gaur partida xamurra lezoko mutilak. Pixka bat ikusi duela, probatu, batez ere. Bigarrenko zatia ondo hasten zuen, minik gabe hasten zuen, gutxienez mina aguantatzea bat zegoen, eta horitek, lehenengo minutu honetan ikusi du ez. Gainera, zalantza balin badago, asko hobeto da aldatzea. Zergatik beste gaur txikia dena, gero handiago egiten da, eta larriago izaten da baita ere, ez? Eta iruditzen zait, horretatik aldaketa teorian Realari mingingo dion aldaketa, zergatik hor goian Agirren ondoan oso ondo moldatzen zena da, eta guain aldatzen duena ikusi behar, ez? Bai, biztan da, arazoak dituela, Lobetek, poliki utziko du zelaia. Ordezkoak berotze ariketak bizkortzen, eta hortxe. Bere ordezko Ander Martin izango da. 20 zenbakia. Berdegunera. Atseden aldian aldaketa bat egin eta hasi eta minutura bigarren egin behar izan du Xabi Alonsok. Txuri urdinen gola egin duen mutila Julen Lobete. Baloia Kirolegez, Petxarromanek Imanol García de Albenizi eman eta atzetik jokatzen aterako da Joseba Etxeberriaren taldea. Jaso, pase aurrera, abantaila osoa du Ruiz Eberiok. Aranbarri. Pasea barrutik, Agirre Jaso baloia. Abantailaren legea eman du epaileak. Niko Serrano. Atzean Álvaro Núñez, erdialdean eserita, kolpe hartuta. Oier Zarraga, kapitaina, kontu eske epaileari indarzu sartu dira biak ala biak. Bai, horre, azkenean baloia da otartean,
Eta tiru itzen lako baloia jotzen dute, gertatzen dena, indarrak injundi dela, ez dago problemarik gan. Pixka geldoago hasi da partidua. Reala nik usten dut, igual gauza batzuek konponduta, eta Atletiki oztopo gehiago ipintzen, ez? Paredes, baloia gora. Ezkurdiak ukitu du buruz, gero Ander Martinek, bigarren zati honetan, zeleiratu diren bi mutilak. Patxeko eta Aranbarri. Jon Patxeko berriro ere. Ez du zulorik aurkitu. Orain pixkanak alderroak aurreratzen Bilbao Athletic. Goian Urainek estutuko du, gero ezkere galean Niko Serranok, atera dute baloia txuri urdinek. Xeber du, Xeber Alkainek atzera. Eta falta, Petxarromani eginda. Baloia Etxeko berreskuratu dute, Aldazorok falta atera. Patxeko. Ezkurdia da ezkerrean. Jon Patxeko barrutik. Barruan jokatza oso zaila dago, jende asko dago. Zelai erdiko borobil hortan, jende asko pilatzen da. Luze, Petxarromane kontrol zaila zuen Olasagaztik. Eta baloia Agirre Zabalak bere ganatu du. Azkar eman dio Paredesi. Egalean Núñez. Barrura, pasea. Jaso, Prados. Nafarrak baloia atzera, Imanol. Bai, ondo eraman du. Xeberren aurrean. Arrisko handi hartu ez, baina maila honakin. Erne eta orain berriro ere bidea libre bazuen Niko Williamsen, baina pasea barrutik kanporakoa izan da. Baloia galdu dute Zurigorriek. Baina Realak ipini behar dio ritmo honi, ez? Ritmo hondian jokatzeko teknikoki partio hon bat egin behar. Partio hona ikusten ari gera, baloia ondo mugitzen da, batera eta bestera ondo dijoaz, bakoitzak bere jokoarekin. Iruditzen zait bi talde hon ikusten ari gera. Aranbarri, Garrido da egalean. Herrioxarrak pasea barrura, Petxarroman, Xeber, Olasagazti, Ezkurdia, Ander Martin. Baloia barruan berriro, Patxeko. Oso barruan, Reala oso barruan sartuta dena, goin Patxeko aukerarik ez, beste galera baloia botatzeko, oso. Baina Xabi Alonso ditu egiten Xeberrekin irikita jokatzeko ez. Hortxe atzealdea luzatu nahian, Xeber Alkainek baloia jaso, barrura jodu, Garrido, ezkerrean Martin, Keinua, eta ardirak eta Ezkurdiak egingo du. Ez da horre rematatzailerik, aldaratzea Patxekoren gana, eta honek baloia Ruiz Zeberiori eman dio. Bere aurrean Aranbarri. Garrido. Ondo Garrido, baloia berreskuratuta. Hortxe Urainekin lehian, Aranbarrik bat egin du Patxekorekin. Jon Patxekok, pasea beti, bai. Dani Garrido, Xeber, pasearea barura. Imanolek moztu. Eta kontrasoan atera nahi du orain, talde Zurigorria, eraso ezkeraldean, Niko Serrano, Urainen laguntza du. Eta ondo urutzatu da, Aritz Aranbarri, baloia kanpora. Ondo, Reala, ondo, azkeneko pasean Xeberren ikusten dute pasea indar gehiagokin egiten duzu, jarraitzen duzu jokaldia. Beste movimentua aprobetxatu behar duzu, zuk beste jokaldi bat antolatzeko, ez? Eta gero Atletik ondo atera da baita ere, Horre, baloia presioa izan du, baloia ondo atera dute. Partio, ez dut uste bat eta biko honekin geldituko dani partidua, ez? Partiduak izango du markagailuan aldaketaren bat. Oso neurketa aberasgarria ikusten ari gara, joko aldetik, taktikoki. Niko Serrano, Peñat Prados eta Paredes. Eskuinean da Núñez, Aitor Prados itzuli dio baloia, Oier Zarraga. Ondo, zelai erdia bakarrik Niko Serrano barrutik orain. Joko eskuinera, Núñez, pasea, area barruan jaso du, Niko Williamsek ondo gurutzatu da Patxeko.
baina berriro ere arriskua. Joseba Etxeberriaren mutilek erasoan. Movimentu ona egin dute goian batez ere, ez? Urain etorri da, Patxarromanen inguru horretara, eta Serrano barrura sartu da, ez? Eta movimentu horretan zentralak gelditu dira, ez? Pentsatu Urain ez izango zela referentzia, eta ez. Azkenean Serrano baloi ere bila junda, eta... Bilbao Atletikek bigarren korner aterako du. Erdiraketa, korner egikia. Kontrasoan, txuri urdinak, irtera horretan baloia luze xamar atera zaio, Ander Martini eta gainera falta. Williamsek jaso du kolpea, arriskutsua zen, kontrasoa eta arriskutsua orain falta. Bai, arriskutsua oso. Eta txarteloria. Oso arriskutsua zen zergatik hiru jokalari ateratzen zian, eta Atletiko atzelari bakarrikan. Eta horre Williamsek bere abiadura aprobetxatuz leku hartu du, hor ikusten da ez, kontrola ies egin dio eta ondo irabazten du baloia eta falta ondo pitatu da, eta nire irutzen txartela ere ondo ateratu da. Ander Martinek ikusi du. Zelairatu berria den mutilak. Lehengo biako bain ere. Bai, baina orain erdialdean da baloia. Baina erdian. Eskui batentzako, igual, berriro. Imanol eta Oier Zarraga. Oier Zarragak egin du aurreneko gola faltaz. Albotik ateratako falta izan da. Orain erditik jo beharko dute. Imanol, baloia esira. Alboko sakea Zuri-Gorrietzat. Imanolek egingo du sakea. Urain. Artola. Petxarromanek aurrera. Ondo atera eta baloia. Horre Agirrek baloi ona, buruz, zaila zen, hori ondo ateratzea. Aranbarrik, egalera, Williamsek eraman. Orain, jokoa bizituko du. Sekulako abiadura du, Mutilonek. Nico Williams, Núñez, Zarraga, bueltardia eman. Ederki ezkerrera, hortxe da Imanol García Dalbeniz. Lekos kanpo. Aurreratuta, ezker atzelaria, jokaldia baliorik gabe utziko epaia. Ondo, partidu ona. Ritmo handian ja jokatzen, bizitasun handiarekin, baloia askar mugitzen da batetik bestera, Lekos kanpo ez dakin ondako. Ez zen. Ez du asmatu marrazainak. Baina metro eta epiko, Bai. Ez da baloia hartzen duenean, baizik eta baloia ateratzen duenean. Aranbarrik, Petxarromani eman dio. Zabalean, Garrido, gorputzarekin jokatu du. Irmo defensa lanean, Zuri-Gorriak, hortxe Niko Serrano, eta Beñat Prados, lurrean, bueltaka berriz, Dani Garrido, laguntza eske. Txartel horia. Aurkiko, bigarren kontratzen. Xabi Alonsoren laguntzaileak ikusi. Joko atenda, Zubietan. Bai, harrapatu du. Aldaketa askatzen du. Ordu erdi luze, neurketa amaitzeko. Bat eta bi, Bilbao Atletik nagusi. Partida zabal-zabalik. Utz eta bi joan dira. Aurretik, Joseba Etxeberriaren mutilak. Lobetek egin du bat eta bikoa. Lehen zatiaren ondarrean. Baina handik gutxira, Nico Williamsek hirugarren egiteko aukera izan du. Ez du baliatu. Eta indarrak parez pare dira Zubietan. Dani Garridok errenka zelaia uzten duen unean. Laguntzarekin, Bai, bere jokoan, izan zen joko horretan, eta
Garridok eta Lobetek zen ematen dioten, baja garrantzitsua dira, ez? Ateratzen dena freskotasunarekin aterako da, eta nahiko du, ez? Partidon bat egitea baita ere, aukera hori badauka baita, ez? Baina behar bada, erasoko bi jokagari dinamikoenak dira. Dinamikoak, antzekoa dira biak, antzekoak, txikia baino baloia ondo abestu, ondo ateratzen denean, baloiak inda ritmoa handia daukatenak, eta gelditu ingo da jokoa berriro, eta berriro hasi behar, eta... Aldaketa bikoitza gainera, Martinez Losa ere bai, Arantzabek hartuko du Dani Garridoren lekua, eta ikusi behar, Martinez Losa Agirreren ordez. Aurrelarien arteko aldaketa, gaur Jorge Agirrek ez du golik egin, bera da taldeko golegile nagusia, 4 erdietsita, Martinez Losak bere leku hartuko du eta ezker hegalean kokatuko da Arantzabe. Joan demoraldian Real Unionen utzita ikusi genuen. Etxarroman, zera erdian, Aldasoro, Ruiz Zeberio, atezainak luze. Arantzabe kukitu aurrenekoz baloia, baita Martinez Losak ere. Herrio Xarra, hainbat lesio izan ditu, azken bi denboraldietan 8 partida jokatu ditu bakarri gol bat eginda. Eta aurten bere onera itzuli nahian dabil. Zelai erdian galdu dute etxekoek baloia, aurrera jo nahi du Zarragak, ondo utzi dio baloiari bikain, pasea Niko Serranok jaso du, eta atzean garaiz gurutzatu da Patxeko, aldaratzean Niko Serranok jaso, atzean Imanolen laguntza, Baldikoren egina izan du Artolarekin, baina baloia Serranoren gana heldu da, iskin egin dio Petxarromani, erdiak eta arriskutsua, Serranok kontrola egin du, area ertzean markatu Williamsek, Álvaro Núñez, arriskua, Arantzabaek bidea itxi dio, ahatzera egin behar izan du, Núñezek, jaso, egalean, Imanol, hortxe da barruan Prados, aurkari zinguratuta, Artolaren laguntza, gorputza ondo jarrita, partia bikaina egiten ari da Juan Artola, Zarraga, Serrano, sekuentzia luzea lantzen ari da, Joseba Etxeberriaren taldea. Oso luzea, eta ezin lapurtu eta egon dira Realeko jokalariak lapurtzeko gertu, baina ezinean. Ondo atletik, joko aurrera ateratzen, baloia ez du galtzen, teknikoki partio bat egiten nahian seinale, baloia babesten, pase onak, kontrol onak. Imanol, Beñat Prados, Agirre Zabala, motzean baloia Jasori eman dio, Antxon Jasok aurrera, Urain, Xeber, arrastoari itxatzita, barrutik Aldasoro, pase ona, Ander Martin, Erne, erreportea, Jaurti, eta atepean, ezin erremate egin azken unean, Martinez Losak, baina etxekoen aukerarik onena ikusi dugu, bigarren zati honetan, erantzuna orain kontrarasoan, zurigorriek eman nahi dute, Nico Williams, falta, Ezkurdiak egin du, txartela eskatzen ari dira, txuri urdinarentzat, zurigorriak, ez da alakorik izango. Kostatu zaio, Realari baloia lapurtzea, kostatu zaio, baina lapurtu duenean, golaukera sortu du, eta barrura zijoan baloi bat, atera dute. Binakoa oso gertu izan dute, Xabi Alonsoren mutile gortxe, Martinen gaurtik eta Martinez Losak ezin, gero jokaldia biribildu. Ritmo ona doka partiduak, partidu bat ikusten ari gara, aprobetxatu behar da hau. Ikusten dute, bi talde gazte ikusten ari gara, etorkizuna dago hemen, bai batean da bai bestean, da iruditu zaite hau gozatzeko modukoa dela, ez? Gozatzen ari gara zubietan. Eraso bidean, etxeko taldea. Aranbarri.
Joseba Etxeberria bere laguntzaileekin hizketan, aldaketaren bat prestatzen ariko dira eta bai dagoeneko ordezkoetako bat deitu du. Aranbarrik zelai erdia gainditu, pasea ezker aldera, iritsiko alda Arantzabe, bai. Ondoko marratik gertu, baloia atzera, erdirak eta loratua, Oso. eta jaurtik eta aukerakoa, bigarren aleginare bai. Ander Martinek Aldasorok egin du aurreneko saiakera, Ona. ondo kokatuta etxekoak, baloia berreskuratu dute, azkar, txuri-urdinek, berriro ere erasoan. Baina ere erdiraketa izan da pixka, nik uste kaskarra erdiraketa hori gehiago oskatu behar zaio. Hain loratu aztu izan behar erdiraketa hori. Eta baina Reala ondo, area inguratzen denean baloi ona sartzen ditu, ondo jokatzen ari da. Atleti sufritzen baita ere, hemen bi taldeak sufritzen dute baloia ez daukatenean. Ander Martin, baloia galdu, hegaleko mutilak, Niko Serrano, trebetasun handiz, aurrera, eta Erne, Olasagaztik, baloia kendu, bai, Erne, eta txartel horia, Niko Serranorentzat, falta gogorra izan da. Bai, itxusia izan da, itxusia. Hortxe aurrera zikoan, Hor korputza ondo bai, sartzen dio Aldasorok. aurretik ipini du, Olasagaztik hor. Jorander Olasagaztik, eta bai, sarrera zatarra izan da. Kargu hartu dio Aranbarrik, eta epaileak txartel hori erakutsi dio. Hortxe aldaketa. Cabo. Jon Cabo. Niko Serranoren ordez. Falta egin duen jokalariak kendu du. Joseba Etxeberriak agurtu orain. Gaztea. Eta Jon Cabo. Alabez beren aurka gola egiten ikusi genuen. Lezaman. Hortxe da zelaian. Aramarri. Olasagazti, atzean Ruiz Zeberio. Aritz Aramarri. Aurten talde nagusian debuta eginda. Bigon jokatu zuen, Zeltaren aurka. Zerairdia Marrutik, Ander Martin. Atzean Jon Patxekok. Du baloia. Aranbarri berriro ere. Eskuinean. Petxarroman, kanpotik. Ies egin dio baloiak Xeberri. Alboko sake orain Bilbao Athletic egingo du. Baloia ona hor ondo jokatu dute baloia, zelai erdian oin errezago gainditzen du Realak, Athleticek ipinitaukan sare hori. Erne aurrea zijoan Cabo, falta egin diote. Zuri-gorriari txartela eske. Sanseren zelai esparruan dira zuri-gorriak. Falta Pradosek aterako. Atzera Imanol. Paredes. Williams barrutik. Beti barrura etortzen da. Horre Nuñezek hartzen du beti bere lekua gora, horrek egiten behartzen dua eskurdiak kasu honetan horre gotera, eta Williams ateratzen denean barrura askatasun gehiagokin ateratzen da. Cabo. Ezkerrean Imanol. Atzera Zarraga. Eskuinean Nuñezek jaso du baloia. Paredes laguntza du atzean. Eta Tezainak baloia orain. Agirre Zabala. Errenteriarrak ezkerrera Imanol. Pasea barrutik. Ikusi nuntzen lehen Williams eta orain nuna azaldu den. Eta ondo hor, Martínez de Loza ondo, laguntzak eman, baloia lapurtu. Hortxe Martínez Loza. Xeberren erdiraketa. Beste zutoinetik Arantzabe azaldu da, Urainek ukitu. Baloia nahi gabe area barruan sartu. Arantzabek du berriro ere. Eta kornerra. Xabi Alonso txaloka. Bere taldea uspotzen. Oraindik minutu asko falta dira.
edo zer gerta daiteke zubietan. Eta poliki nagusitzen ari da. Nik ustean ritmoa ere bai, nik ustean dute ondo etortzaiola, atletik pixkat geisten ari da, egizazan atletikeko Williamsekin lotzen duenean jokoan horrik min asko egiten du, gaina ikusten da, sensazio hori dauka gaineraz partiduak. Eta ikusiko du aberre azkeneko 10 minutuak oso garrantzia izango dira, zergatik benola iristen diran, ez? Ritmo handian jokatzen ari dira, bizitasun asko, korrikaldi handiak egiten ari dira gainera. Eta gu gozatuko dugu, baina beraiek sufrituko dute. Joan Urain, arazoekin, zelaia utziko dune batez, Durangoko aurrelari handiak. Aldaketa ezin da, aldaketa bestaldean dago. Claro, ez dira ondo egon, atletikekoak ez dira ondo egon alde hortatikan. Jokaldi bagutxeago, ene honetan, eta azkenean jokaldiari ezin etekinik atera Xeberrek. Baloia kanpora atera da, ateko sakea zuri-gorrientzat. Jaso, Nafarrak aurrera. Petxarromanek du abantaila buruz ukitu. Goitik, Artola eta Olasagasti, buruan kolpea. Sansekoak, baina zutitu da. Joan Artola. Falta egin diote. Bilbotarrari. Hortxe aldaketa oraintxe egingo du. Joseba Etxeberriak. 11 zenbakiarekin. Andoni Taskon. Oso bestelako aurrelaria. Bai. Txikiagoa, dinamikoagoa. Espazioekin erne. Bala aproposako gelditzai partu egal Taskonentzako, ez? Urain bere lana bete du, iruditzaia fizikoki pixka jetxi eta baloia babestu bai, baina korrikaldiak egiteko arazo gehiago, eta Taskonek sakonago jokatuko du. Berarekin jokatu baino gehiago, sakonago jokatu. Baloia etxekoek bereskuratu dute. Alboko sakea Imanol Ezkurdiak. Martin Ellosa. Eta falta txuri urdinari hori txadirazi du epaileak. Ona. Eskuinean, Xeber, erne. Are hartzetik gertu, pasea, hortxe, Martin Ellosa kukitu du, baina baloi ona zen Arantzaberentzat erdiraketa. Zurigorriek arrisko aurrendu dute, Núñez, egalean Williams. Oso trebe, beste behin, Nico Williams abantailan legia eman du. Ezkurdia, gelditu da. Baloiaren bila joan da, baina ez dakit zegertatu zaion. Bai, arazoak ditu. Imanol Ezkurdiak, epailearen ganadoa. Gaizki hori da, edo... Zutitu da. Horpegian joko zuen igual. Salto egiterakoan. Eta hortxe bere leku hartuko du, ezker egalean. Alboko sakea Bilbao Atletikentzat. Artola. Núñez. Agirrezabala. Ezkerrera hortxe Kabo, baina nagusi Petxarroman. Imanolek du abantaila, gora baloia txilenaz. Prados. Eta lehia oso estua izaten ari da. Kontraso irtera horretan. Falta dirazi dio Zurigorriari epaileak. Lehia oso bizia da. Bai, sekulako ritmoa dauka. Sekula, pixka nahaztu egin da, azkeneko minutuetan pixka nahaztu egin da partidua. Epaila berak ikusi du hori, lasaitasun puntu bat eskatzen du baita ere. Eta gertatzen da, Realak ez du nahika honetan hori, ez? Realak nahi duela jarraitzea, ritmo horrekin, jarraitzea, nahazpila horrekin pixka bat, areara gehiago iristen nahi diralako, ez? Aduina atletikik gehiago kostatzen zaio, ez? Ruiz de Cerio ez dugu ikusi bigarrengo zati honetan. Martin, area barruan ipini du baloia erne, Aranbarri. Entzun duzue, kokozkanpokoa eskatzen ari dira, baina hegaldia Julen Agirrezabalak egin du, erremateari erantzuna emateko.
Ariketa Hortxe, ona, bai. eskuonak ateratzen ditu. Errematea Aranbarrik, baloia kanpora bidali du. Agirre Zabalak eta kornerra alde. Sansek, hortxe, Martinek atera irikia. Martinen Losak buruz. Zoindu da errematea. Kanpora baloia. Eta beste jokalari bat kolpatuta. Bai. Berdegunean. Ze intensidadekin jokatzen nahi dira bitaldeak. Esaten ari garen lehia estu horren ondorioa da guztia. Bai. Oso parekatua, grina handiz jokatzen ari dira. Eta hori Benetakoa, bai. partidu benetakoa. Ikuskizunaren alde beti ere. Hortxe Martinen Losa. Eta penalti puntu inguruan Olasagasti geratu da. Hortxe Zutik. Sanseko euskarria, baina une batez Berdegune utzi beharko du. Lehenago ere buruan hartu du kolpea. Aurki azken ordu laurdena hemen Zubietan. Xabi Alonso bere jokalariak animatzen. Joseba Etxeberria ere Zutik. Leia, bizia, zelaian eta zelaitik kanpo ere bai. Núñez. Williams. Pasea barura, Nicole Williamsek, atzean geratu zaio baloia Oier Zarragari, baina beraskuratu du. Pasea okerra, Olasagasti. Eraso eskuinaldean Xeber. Nahastu egin da Xeberro. Ezi handia zuen aurrean. Nahastu. Taskoni baloia kendu diote, Etxarroman. Eskarrak ez da nezerrek gertatu. Zergatik justu kanpoan zegoen jokalari bat, atera dute eta baloia bera lapurtzen du. Halako batean lau zenbakiarekin Olasagastia saldu da. Eta sekulako zalaparta sortu da Bilbao Atletiken aurkian. Bai, zeratik jokoa bestaldean zegoen jokoan, da nik uste dut epaia marrasaino izango ziola, bai, sartu dezala. Jo, bueltan etorri da, eta berak hartu du. Etxarroman, Kabok eraman du baloia. Jon Kabo aurrera. Indartzu. Pase aurrera. Sekulako intensia dauka partiduak, sekulakoa. Eska nahastu eginda. Dena, baina intensia handia dauka. Nahasten danean, galdu egiten du bizkat teknikoki galtzen du, irabazten du intensidadean. Beste ritmo bat, hau ere erakutsi behar da baita ere. Ez da bakarkain jokatzea, baizik eta ikustea baita ere, olako partida da denean jokalariak prest daudela hor egoteko. Eta partidu on bat ikusten ari gara. Kabo, area barruan sartu nahi du. Imanol. Baloia Martinek ukituta, albokosak izango da Bilbao Atletiken alde. Bilbao Atletik gehiago kostatzen zaio, baloia aurrera amatea, areara iristea gehiago kostatzen zaio. Arazo gehiago dauka. Realak lehenengo zatiko arazoi konpondu inditu bigarrengo zati honetan. Zarraga, kapitainak baloia eraman. Eskuinean Núñez. Zarraga berriro ere. Pasea barruko pasabidetik egin nahi izan du. Zehaztasuna falta eta baloia txuri urinek bereskuratu dute. Atxeko, Ruiz Zeberio. Irtera horretan, zelai erditik. Olasagasti jaitsi da laguntza ematera. Bai, ondo atera dute baloia, etxekoek. Erasoan Xabi Alonsoren mutila, Martinen Losa. Aldazoro. Eta kontraesoan erantzuna zuri gorriak emango dute. Eraso eskuinaldean Nico Williams. Eberiak eta Aranbarrik atera baloia areatik. Xeber eskuinean. Eta falta. Txuri urdinen aldekoa. Ez duetenik, neurketak. Bat arazoan, besteak erantzun. Ez da gelditzen partidua. Baina golik ez dugu ikusi bigarren zati honetan oraingoz. Aukerak izan ditu, realak izan ditu aukerak. Baina ez du aprobetxatu hori eta
Julen Arizabalaga ondo, errentiko atesain hau. Arantzabe. Aranbarri. Egalean Xeber. Pasea barrura. Eta kornea eragotzita baloia. Alboko marratik kanpora bidali du Imanolek. Sakea Petxarromanek. Martin. Atera du. Area ingurutik baloia Zarragak. Aranbarrik jaso eta Patxekori eman. Azkoitiarrak du berriro ere. Petxarroman, Xeber Alkain, Barura. Bai, Kabok desorekatu egin du. Eta azkenean ezin izan da aurrera jarraitu, Hondarribikoak eta faltarekin batera txartel horia ikusi du beste 7 zenbakia. Jon Kabok. Baloiaren inguruan Ander Martin eta Alex Petxarroman. 80 minutua iristen, ikusten dute. Xabelosok arriskatuko dugula pixka bat baita ere, pixka bat aurrera gogotaz jokalari batzuek, arrisko batzuk hartu beharko ditu, ez? Beste aldaketa bat prestatzen ari da Joseba Etxeberria. Martin, area barruan baloia eta bai, banderatxoa jaso du Marrazainak. Baliorik gabe geratu da jokaldia. 14 zenbakiarekin. Prest da. Eta baten faltan bi ere egingo ditu. Bi aukera. Inigo Bake, batetik. Eta bestetik Yusuf Diaga. Bakek Nico Williamsen lekua hartuko du. Oso bestelako jokalariak dira, bai, eta Beñat Pradosen ordez Diarra berdegunera. Williamsek zelaiaren beste aldean utzi du berdegunea eta berriro ere lan azpimarragarria, Bai. Williamsek ikusten zaio. Beste zerbait dauka. Lehenengo zatian erakutsi du, bigarrengo zatian ere bai, sekulako abiadura dauka, oso zuzena da. Buruz-buruko horiek bilatzen ditu beti, eta aurkitzen ditu gainera, eta jokaldi onak, eta arazo asko sortzen dio aurkariari, ez? Eta hori, ikusi ditugun partiduetan, beti berdina izan da. Bere jokoa berdina izan da, eta gainera leku ona bilatzen ditu, zergatik barura ondo egiten duen jokalari bada, eta... Iñaki Williamsen anaia gaztea 18 urte ditu. Luze jokatu du, Agirre Zabalak, eta baloia kanpora Imanol Ezpurdiak. Alboko sakea, azkar egin du, Nuñezek. Imanol. Diaga. Imanol García de Albeniz. Hor ez da taldekiderik, Olasagaztik eraman, Martin, Xeber, beti barrurako mugimendua egiten. Ondoan aurkitu Martin, ezkerretik jo nahi du Xabi Alonsoren taldeak, Arantzabek erdiratu, erdirak eta arriskutsua da. Baloia atera nahian Zurigorriek, hor oztopoa jarri du Zarragak, errebotean Txuri Urdinen gana, alderatzea jaso dute eta bere lekutik korrikaldi bikaina eginda Aranbarri, baina pasean motz geratu zaio aukera kontrason ateratzeko Zurigorriek, baina kanpora atera da eta albotik atera beharko dute Xabi Alonsoren mutilek. Aranbarri bera ere larri, ustu antzean, sekulako rima jokatzen ari dira, sekulako rima. Bi taldeak pini dute ritmoa partiduari,
oso gutxitan ikusten duguna, eta gainera baloi gutxi galduz, teknikoki partidu on bat egiten, iruditzen zait, aspaldiko partidurik onena ikusten dugu. Hemen azken urteetako derbirik Bai, kalidade aldetik onena ikusten ari gara. Petxarroman. Alex Petxarroman. Eskuinean Xeberek jaso du baloia. Edirak zauna bai. Eta baloia Julen Agirrezabalak bere ganatu du. partidak eta ona, baina atezaina bere lekoan ondo. Lehen aipatu du errenteriarra, Bai. ezagun duzue. Bai, Aspaldi ikusten zitzaion, bidea egin zezakeela. Bai, eta atezaina ona, gazte mailatan esautuko nuen, infantila zela, esautu nuen, berarekin oteko aukera ere bai, gurasokin ere bai, eta Astigarragan egontzen pare bat hile bat entrenatzen baita ere, eta gero handikan antiko gora juntzen, eta ibilbidea egin du. Ikuste zitzaion, atezain hona zela esku onak, oinarekin ondo, adin horretan benetan zaila da, holako atezain batek hain teknika ona ukitzea, ez? Eta honek basuen, da bueno, poste naiz hemen ikusteak, ez? Ander 3 hasi zen titular, baina azken jardunaldietan Julen Agirrezabal ari da. Bilbao Atletiken atean. Baloia txuri-urdinek berreskuratu dute. Ezkurdia, Pacheco. Pase aurrera, luzea. Agirrezabalak bere ganatu du baloia. Hortzen denbora Realari hor dago, gertu dagoela ematen du, gertu dago baino gehiago hori, ez? Gertu dagoela ematen du, baina azkeneko remate hori falta zaio pixka bat, ez? Eta Atletikoain pixka bat baloia urruntzen gehiago, ez? Bai goian baloiak ipini, luzeago ipini, arrisku gutxi hartu, logikoa da gainera. Partida irabazten nahi dira eta nahi dute gaina derbi bada, eta derbi hori irabazten nahi dute, eta gaina sailkapenean aurrera pauso handi bat ematen dute. 12 puntu dauke eta 15ekin egongo litzake horre bigarrengo postu horretan, eta iruditzen zait gauza horietanak begiratuta, oin kudeatzen ari dela pixka bat azkeneko minutu hauek, ez? Eta filialen arteko derbia ikusten ari garela, Alabez be, birritan ikusi dugu aurten, eta azpimarratu beharra dago, oraintxe bertan Arabarrak sailkapenean aurretik daudela, partida bat gehiago jokatuta bai, baina Iñaki Alonsoren taldea demoraldi bikaina egiten ari da. Bai. Bigarren tokian. Gauza denetik ikusi ditugu, ez? Bera ondo jokatzen ikusi genuen Gasteizen, gero barkatu Lezaman ikusi genuen Atletikenen aurka, lehenengo zati kaskar bat igual, Atletik oso ondo ontzelako eta min asko egintziolako, baina bigarrengo zati hobeak galdu egin zuen, baina sensazioak hobeakin bukatu zuen, baina iruditzen zait Atletik nagusi ondo izan zela, ez? Amorebietaren atzetik bigarren tokian da talde Arabarra. Erne, Arantzabe, ezkerretik aurrera egin nahi dute txuri-urdinek, eta hortxe zigorra. Diarra. Jusuf Diarrak ikusi du. Paila ondo, Paila ondo. Paila nik usten dela lan ona egiten ari dela, gauza gusten, kasu honetan bezala, falta bat zegoen, urrengo pasea moztu egiten dute baloia, atzera buelta egiten du eta falta pitatzen du, txartela ateratzen dio. Gauza horiek ez dira askotan ikusten, eta nik usten dut ondo eramaten nahi dela partida. Eta gaina onda momentu bat, gogorragoa, eta intensia askorekin, eta falta gehiago ondena, eta hori ere ondo kudeatu du, ez? Ezkurdiak baloia aurrera bidali du, area barruan, Diarrak ukitu, eta askon, bularrez egin du kontrola. Abantaila du hor Arantzabek. Aurrera egin nahi zuen Aitor Arantzabek. Eta bai falta egin diote ezker hegaleko mutilari. Zelai erdian baloia. Ikusi behar zenbat luzatuko duen neurketa, epaileak. Berdintzeko golaren bila, txuri-urdinak eta ondo bikain goitik. Bikain. Agirrezabala. Bikain. Gaina konfiantza askorekin, atzelariei lasaitasun puntu hori emanez, bikain. Zubietan,
aipatu dugu Arrobiko lana, bai hemen baita Lezaman ere. Erdilariak erruz ateratzen diren bezala hemen, Lezamaldean atezainak eta erdiko atzelariak bereziki. Bai. Eta atezainekin badirudi molde berezi bat dutela. Hori ematen du. Martin, Erne, baloia eskuinaldera iritsiko da, baina luzegia pasea. Aukera galdu du Sansek erasoan jarraitzeko. Horrondo atera dute baloia zelai erdi horretan, eta baloia jarraitzeko aukera bat zegoen, gainera Arantzabarekin jokatzeko aukera ere bai, eta... Taskon. Ola Sagaztik baloia eraman du, lurrean kolpatuta geratu da Andoni Taskon. Zutik da dagoeneko. Ez da txarra. Aranbarriren pasea eta baloia kanpora. Ateko sakea Bilbo Atletikentzat. Aurki beteko da 80. minutua. A ber, sematen. Bai, horrentxe ikusiko. Ondo aterata. Bakoitza berea egiten ari da ondo. Atezainari erakutsi dio partidako epaileak. Bai, txartela lurrean zuen, baina ikusi dugu bai 5 minutu. Horrentxe erakusten ari da. Horixe falta zaio neurketari. Baloia goian. Diarrak jetxi. Aranbarri. Diarra berriro ere. Eta kolpea hendik entzun dugu. Kolpeak eta oiuak, dana entzuten da. Denetik. Askotan... Zalerik ez dagoen unean, dana gehiago entzuten da. Bakidu hemen bakoitza bere alde egiten du, ez? Beti dan bezala, ez? Ez da zer gertatu, baina bulla egiten da, eta olakoak, eta... Jasok aurrera bidali du baloia. Taskon, Aranbarrirekin borrokan, eta Aritz Aranbarri baloia kanpora. Arrastotik aterako dute Joseba Etxeberriaren jokalariek. Presari gabe. Imanolek egingo du sakea. Eta kanpora, jaurtik eta Juan Artolak egin du. Bukatu egin behartzen da bukatu egin du, besterik gabe. Horre zintzuen baloia galdu eta gero kontrarasoa sortzen utzi Realari, ez? Reala pixka bat nahaztuta kasu honetan, ez? Bere jokoari utzi, zoin luzeago jokatuz, askarrago iristean nahi du. Atletiken area inguru horretara, baina askarrago iriste horrek ez dio ematen aukerarik gan, ez? Eta hor nahaztuta pixka bat. Berearekin jarraitu beharko lukeela, berak baloia ondo mugitzen du talde bada, eta baloia pixka bat alegindu mugitzen, da gero etorriko da momentuari gor goian ipintzeko, baino iaia bere areatik baloia ipintzea goian, benetan saia da. Inigo Bake, Arantzabek kendu dio baloia, baina Artolaren laguntzarekin, zurigorriek bereskuratu dute, hor ondoko marranan. Andoni Taskon, oso trebe, zurigorriak. Eta azkenean, Bakeri egindako falta adierazi du epaileak eta beste txartel hori bat erakutsiko du. Arantzabek ikusi du. Berriro ere, jokalaria hartatuko dute, hor lurrean da etzanda. Denbora urratuko du, Joseba Etxeberriaren taldeak, markagailua alde. Eta lehen Alabez be aipatu dugu. Jardunaldi honetan Amorebidetak hartzen duela kontuan hartuta, Arabarrek Barakaldon irabazi ezkero lider jarriko dira. Sailkapenean. Larri, Barakaldo. Bai, puntu bakarrarekin, 3 partida gutxiago jokatuta, Razinek bezala. Eta orain presaz, partida horiek bereskuratu beharko dira.
Pentsatzen dut lusatuko duela, ez? Zergatik masailara iritsi da eta jaiki eginda, pentsatzen dut. Bilbao Atletikek Laredon jokatu zuen norgehiagoka, ia 8 minutu luzatu zuen epaileak. Azken minutuetan penaltiaren ondorioz, protestak eta izan ziren, eta asko luzatu zen norgehiagoka. Erne, Aldasoro jukitu eta baloia doi-doi Agirre Zabalaren eskuetara. Partida poliki badoa, ja minutu tardi, nik uste beste minututxoa luzatuko duela. Eta Reala pixka nahastuta azkeneko minutu hauetan, ez? Egia da, berdintzea nahi du partidua, ez du aukera, azkeneko momentutan aukera askori sortu, baina iruditzen zait bere jokoakin atera behar duela, ez? Xeber, jokalari bat kolpatuta, bidean, Bilbao Atletikeko futbolaria, orain zutitu da, Inigo Bake, baina jokoa beste aldean da ezkerrean. Area barruan Xeber, gorputza sartu du, erdiraketa egiten aregin du eta kornerra, txuri urdinen alde. Imanol zen barkatu kolpe hartu duen mutila 19 zenbakia. Hortxe errenka area ingurura hurbildu da Gallartakoa. Taldekidei lagundu nahian. Tesaina ere bai. Eta azken aukera izango dute. Xabi Alonsoren mutilek. Berdintzeko golaren bila Sanse. Atera dute kornerra, Tesaina ere hortxe zen. Ruiz Severio, erremate aleginean. Baloia kanpora atera da. Eta ikusi behar zenbat gehiago luzatzen duen. Bigarren zatia partida epaileak. Barri nintzat. Txartel horia bai, Azkoitiarrak ikusi du. Aritz Aranbarrik. Partida bukatzen. Parekatua izan da azkenean. Iruditzen zaite oso parekatua izan dela. Momentuz Atleti irabazten nahi da bat eta bi, egia zan lehenengo zatia. Leia lehen minututik azkeneraino Erne. Hortxe Kenji Txusia. Eta txartel gorria ikusi du Imanol Ezkurdia horren ondorioz. Patxeko, barkatu. Patxeko da. Patxeko, Jon Patxeko. Jon Patxekorentzat txartel gorria buruz buru aritu dira, bi jokalariak. Esan dugu, lehia oso zutsua oso parekatua izan dela, hasi eta buka, eta hor kirioak dantzan. Bi jokalariak buruz buru hor Inigo Bake eta Patxeko. Eta Sanseko jokalariari txartel gorria erakutsi dio epaileak. Atera dute falta etxekoek. Eta amaitu da, norgehiagoka zubietan. Bat eta bi. Irabazi du Bilbao Atletikek. Eta oso partida ona ikusi dugu. Bai, partida ona ikusi dugu, iruditzen zait bakoitza bere jokoarekin, iruditzen zait azkeneko partidoko 10 minutu bizka nahastu dela dana, Reala beraren nahastu da, bakarrikan baloia goian ipiniz eta bere joko alde batera utzita, baina iruditzen zait oso parekatua izan dela dena, ez? Atletik irabazi du, bi gol egin dutulako, Reala bat aukera gehiago izan du, bigarren zatian izan ditu partidua berdintzeko moduko aukerak, eta bakoitzak bere jokoa erakutsi du, ez? Atleti lehenengo eta 5 minutuak oso onak ikusi ditugu, sakontasun handiarekin, sekulako ritmoarekin, gauzak ondo eginez, min eginez, bi gol eginez, eta hau beste aukeraren bat gehiago ere bai, ez? Reala pixka bat lasaitu denean eta jokatzen hasi denean hobea ikusi dugu baita ere, ez? Murriztu du markagailo bat eta bira, baina hortikan aurrera ez da gai izan bere joko hori aurrera eramateko. Izan ditu aukera berdintzeko partidua, baina joko aldetikan nahastu egin da pixka bat, ez? Eta ja azkeneko 10 minutuan ondikitan gehiago nahastu da, ez? Baloia luze jokatzen, da bere joko alde batera utziz, eta hor ja Atletikentzako nik ustean dut errezago izan dela Atletikek Realaren joko hori defenditzea, ez? Jokoak ez dio gehiagorako eman, Sanseri bigarren zatian, baina hirugarrena ere oso gertu izan dute, lehen zatiaren ondarrean zuri-gorriek, Nico Williamsen jokaldi horretan baloia zutoinera bidali du, oso irikia izan da, bigarren zatia, saiatu dira,
eta beste behin, joan zen demoraldian bezalaxe, Bilbao Athletic nagusi, anoetan, Realearenan, orduko hartan Santo Tomas egunean, utz eta bi, gaur bat eta bi, irabazi dute, Joseba Etxeberriaren mutilek, golak lehen zatian, Oier Zarragak egin du, aurrenekoa, eta gero Aranbarrik bere atean, Lobetek markagailua estutu du, lehen zatiaren ondarrean, gero aipatutako Nico Williamsen aukera zoragarri hori, eta azkenean 3 puntuak Zuri-gorrientzat sailkapenean 15 punturekin dira. Joseba Etxeberriaren mutilak oraingoz Alabes beren gainetik, baina esan bezala, Arabarrek Lasesarren irabazten badute, bi arratsaldeko 5etan duten norgehiagoka, lider izango dira, bigarren multzo honetan, azpi multzoan Iñaki Alonsoren mutilak, Amorebietak atsedena duelako. Eta Juanan hauntxe izan da, 2008ko azken norgehiagoka. Ondo bukatu dugu partidu on batekin. Bai, joan zen demoraldian bezala, partida berarekin, amaituko dugu urtea, eta honen aupa guztiei, gabon onak igaro eta batez ere tentu zibili. Bai, eta zaindu. Asko zaindu, gozatu alden neurrian, eta gure aldetik, esker mila lantalde osoaren izenean.